musika banatzeko euskarrien gerrak ez duetenik. Gaur, CD-a daukagu hiltzorian, baina MP3 erreproduktoreen etorkizuna ere ez da oso argia. Izan ere, cloud computing delakoak musika hodeietaraino eraman du. Baina musikak bide luzea egin du hodeietara iritsi aurretik. Egin dezagun atzera, ikusteko ze pauso egin dituen musika grabatzeko euskarrien historiak. Musika grabatzeko lehen euskarri analogikoa Thomas Edisonek asmatu zuen 19. mendearen bukaera aldera. Zilindro fonografoa zen. Tutu txiki bat, grabatzeko aukera ematen zuen argizarizko azala zeukana. Alaze jaio zen musika enlatatua, eta aukera bakarra zuzenekoa zen garaiaren amaiera ere, orduan iritsi zen. Arrakasta komertziala berriz, 1910ko hamarkadan iritsi zen. Gaur egun, oraindik erabiltzen den disko gramofono edo vinilozkoaren eskutik. Viniloari lehiakide berria sortu zitzaion 50ko hamarkadan. Zinta magnetikoa. Datuak eta kalitate txikiko bideo eta audioa grabatzeko erabiltzen zena. Haren erabilera, pelikula asko eta askotan islatu zen, artean teknologia zaharkitutzat jotzen zenean ere. Aldaerarik ezagunena 60etan agertu zen, Compact Cassette izenekoa. Beste abantaila zoragarri batzuen artean, edonork bere kanta edo soinuak grabatzeko aukera zabaldu zuen. Hala sortu ziren lehen grabazio domestikoak, musikaren kontsumoa demokratizatuz. Baina burua uste berri bat ere ekarri ziren diskoetxeei, pirateria hain zuzen ere. 1980an, Sonyk iraultza ekarri zuen, batez ere gazteen artean, Walkman izenarekin batailatu zuen gailu berriaz. iPodaren aurrekari kontzeptuala zen, historian gehien saldu den musika gailu eramangarriarena. Rewind, Fast Forward, Play eta Stop askoren ondoren, 1982an CD-a jaio zen. Euskarri digitala erabateko iraultza izan zen, eta erabiliena izan da 21. mendea hasierar arte. Baina, beste euskarri askok bezala, CD-ak ere iraungitze data du. Denbora horretan, informatikak eta internetek aurrera pauso nabarmenak eman zituzten. Eta 1985an, MP3a jaio zen. Hari esker, musika erreproduzitu daiteke memoria askorik erabili beharrik gabe. Horrek oso azkar masifikatu zuen internet bidezko deskargen mundua. Izan ere, peer-to-peer teknologiak izugarri erraztu zuen interneteko erabiltzaileen arteko artxibo trukea. Diskoetxeen negozio eredua agerian geratu zen horrela, ordurarteko bezeroak lehiakide bihurtu zirenean. Lehen MP3 gailuak berehala merkaturatu ziren, baina haien erabilera masiboa iPoda sortu zenean hasi zen. Baina historia ez da hor bukatzen. Komunikazioen hobekuntzak, batez ere herrialde garatuetan, musika deskargatu gabe ere entzutea ahalbidetu du. Streaming delakoa posible egin zen horrela, eta harekin cloud computingerako lehen zerbitzuak. Musika internetetik zuzenean entzuteko. Bien bitartean, Blu-ray, disko gogor multimediak eta antzeko teknologiak ere hedatu dira. Datu kopuru eskergak gordetzeko aukerarekin. Audio artxibo piloak kudeatu beharretik askatzen gaituelako. Horrelako zerbitzurik ezagunenetakoa Spotify da. Bere erabiltzaileek musika entzun dezakete edozein gailutatik, baina inongo ordenagailutan gorde beharrik gabe.